Ongi etorri aurtengo Beasaingo memoria zikloaren lehen ekitaldi honetara. Eskerrik asko gaurkoan gugana gerturatu zareten guztioi eta eskerrak eman baita ere antolakuntza taldetik Beasaingo udalari ekimen hau babestu eta bultzatzeagatik. Bueno, memoriaren zikloa duela urte batzuk martxan jarri zen egitasmo bat da eta uztailaren bueltan antolatzen diren zenbait ekintzek osatzen dute. Batez ere, haren helburua da Beasaingo memoria historikoa bultzatzea, eta Gerra Zibilaren eta frankismoaren biktimak nolabait omentzea eta gogora ekartzea. Gaurko ekitaldiaz gain, memoria zikloa 27ko urteroko omenaldiak osatuko du. Gaurkoan antolatutako hitzaldia, haren izena da frankismoa zaratago, hausturak eta jarraitutasunak, diktadorearen heriotzatik gaur egun arte. Eta hain zuzen ere, hitzaldi honek 1975 urtean diktadorea hil zenetik, gaur egun arte eman den etapa historiko aldaketa edo prozesu hori analizatuko du. Sarritan kontatu digute garai hau, azkeneko 50 urtetako garai hau prozesu lineal baten emaitza izan dela, zerbait organikoa edo izan dela, baina gaurkoan pentsatzen dut gure hizlariak aipatuko digula, bai eman direla eskubideekiko aldaketa batzuk eta bestelako demokraziara bideko aldaketa batzuk, baina baita ere gaur egun ere sumatzen ditugula inertzia batzuk, garaietatik arrastaka etorri direnak eta gure gizartean eta gure instituzioetan banagaizenak orain arte. Gaurkoan, uste dut buruzko gonbidatu bat dugula, bera Javier Luce Eskabello da, historian lizentziatua da Deustuko Unibertsitatetik eta historia garaikidan doktorea da Euskal Herriko Unibertsitatetik. Nire ustez, gaur egun gertuko memorian ari den ikerlarietan erreferente bat dela, gonbidatua, hain zuzen ere, bere tesia ere, Gipuzkoa testu inguruko frankismoaren amaieratik hasi eta trantsizioa bitarteko oposizioak, errepresioa eta giza eskubideen urradura landu izan ditu. Horrez gain, beste zenbait argitalpen ditu, Euskal Gatazka, frankismoa eta memoria historikoaren inguruan, tokian eta baita Gipuzkoa mailan. Eta, honez gain, 2007tik Arantzadi Zientzia Elkarteko ikerlaria da, eta gaur egun bertako antropologia saileko memoria historikoko alorreko arduraduna da. Eta honez gain, akademian ere, izan ere, Nafarroako Unibertsitate Publikoan irakasle da historia garaikidean. Beraz, ikerlari oparoa dugu, gaurkoan gure artean. Decía que bienvenidas todas y todos a este primer evento del ciclo de memoria de Beasain. Hoy vamos con una charla que se llama Frankismo zaratago, hausturak eta jarraitutasunak, diktadorearen heriotzatik gaur egun arte. Y precisamente hoy hablaremos sobre ese proceso histórico que se ha venido dando desde la muerte del dictador en 1975 hasta nuestros días, A veces se nos ha contado que este proceso histórico ha sido algo lineal, incluso orgánico, Y hoy creo que analizaremos y veremos que sí, que se han podido dar algunos cambios hacia la democracia y hacia los derechos, Pero seguramente podemos ver hoy en día también nuestras instituciones y nuestra sociedad en general un pozo o unas inercias que todavía persisten desde aquel entonces. Por lo tanto, un poco para indagar en esa memoria reciente y para ver y analizar esas heridas que todavía permanecen abiertas, tenemos hoy, creo que a un invitado muy apropiado para este tema. Él es Javier Luce Eskabello, es licenciado en Historia por la Universidad de Deusto y además es doctor en Historia Contemporánea por la Universidad del País Vasco. Decía también en euskera que me parece que hoy en día es un referente en cuanto a memoria reciente, y dado que su propia tesis trata sobre las oposiciones, la represión y la vulneración de derechos humanos que ha podido haber en Gipuzkoa de finales del franquismo hasta la propia transición.
Aparte de esto, Buces pues, tiene diferentes publicaciones en torno al conflicto vasco, el franquismo y la memoria histórica en general. Aparte de todo esto, también es desde 2007 investigador de la Sociedad de Ciencias Aranzadi y es el responsable del área de memoria histórica dentro de su departamento de antropología. También trabaja en el ámbito académico, dado que es profesor de Historia Contemporánea en la Universidad Pública de Navarra. Por lo tanto, tenemos un privilegio hoy al escuchar a Javier Buces. En principio, teníamos pensado que la charla fuese en euskera y Javi se había encargado de hacer una presentación en castellano de cara a facilitar, ¿no? Pues, la comprensión de la charla para todos y todas. Iremos viendo, no sé, por supuesto se pueden hacer preguntas en castellano y nada más. Javier, eskerrik asko zure edo gure gonbidapena onartzeagatik eta zurea da hitza. Vale, arratsalde guztiei, eskerrak eman Maiteri, gatez ere, eta, Beasaingo elkarteari, eta Beasaingo udalari ere bai, ez? Eskerrik asko gonbidatzeagatik, eta gaina plazer bate da niretzat hemen egotea, zeren egon nintzen noain dela, ez dakit, 12-15 urte hemen lan egiten, Arrantzaiko beste langile batzuekin, hori dokumentatzen jauregia, baserria, eta hamaiketakoak beti egiten genituen hor errotan Martina eta Antoniorekin, orduan, plazer bat da, denbora asko torri gabe, eta, oroitzapen oso polita ditut, osea, eskerrik asko bilatzen. Gaurko izaldia, frankismoari buruz hitz egingo dugu, baina batez ere frankismoaz haratago hitz egingo dugu, ez? Eta horretan bi termino agertuko dira, bi episodio edo bi garai desberdinak, eta hor daude alde batetik transizioa, frankismo, transizioa eta demokrazia garaia, bai? Kakotx guztiekin, hori beste kontua da. Gungo ea ikusten bakoitza testingurua, baina hor daude be termino fundamentala batez ere izango da transizioa. Transizioa da gakoa, hor, ulertzeko zer haustura daude edo zer jarrikortasuna daude edo nola izan ziren gauzak, ez? Horretarako lehenengo kokatu behar, zer zan frankismoa, zer izan zen frankismoa, nola funtzionatu zuen 40 urtean zehar, eta hemen dago beste kontu bada, eta oso importantea da, errepresioa, bai? Sostentzeko, mantentzeko sistema, errepresioa nola aplikatu zuten, hasieratik bukaeraino, bai? Orduan, hori da elementu batzuk ikusiko ditugula, pintzelaga batzuk, gero iristeko, ikustea, zer dago transizioa eta demokrazia garaian. Represioa edo opresioa, diktadura oso luze izan zen, terminos, kontu txikia dira terminologiko gizere opresioa edo errepresioa, baina zeu zer aipatuko dut, eta hor bakoitza ja bere ondorioak aterako. Edo nola ere, pintzela dauetan, nazioarteko mailak esaten digute, aspalditikan, frankismoaren krimenak, frankismoaren errepresioa gizatiaren kontrako krimenea dirala. Hori importantea da ere bai, bere garrantzia du gaurko gaiarekin. Haustura edo jarrikortasuna egon edo ez egon, aztertzeko. Eta gizatiaren kontrako krimenak izan da, biktima eta senide guztiek eskubidea dute. Oinarrizko eskubide batzuk dituzte. Egia, justizia eta erreparaziorako eskubideak. Bai? Hori hor jartzeko mahai gainean eta gero ikusiko dugu lasairo. Beraz, frankismoa zer zan edo frankismoari buruz hor gainetikan, lehenengo kontua da, ez dugu ikusiko frankismo osoa eta ez dugu hor zentratu, baina frankismo gauza logikoa dirudi, orain esango dudana, frankismo bakarra izan zen, hasieratik bukaeraino. Diktadore berdinak, askatasunik ezak, printzipioa berdinak, diktadura berdinak. Hori logikoa dirudi, baina azken bolada honetan ikusten dugu diskurso
errevisionista batzuk, errelatoren gerra honetan, azken hamarkadak, azken urteko errelatoren gerra honetan, nun, diktadura oso gogorra izan zen hasieran, baina gero beste kontu bada. 60. hamarkadatik aurrera, antifrankismoa piztu zen, orduan ja irakurketa, frankismoaren irakurketa ja desberdina da. Badirudi bi diktadura desberdina daude, ez? Erderaz esaten dute, la dictadura y la dicta blanda, no? Hor ere, hor dago aztertzeko, ez? Baina ez bakarri errevisionismoaren kontua. Logikoa da, ere, edo iruditzen zait, 2000 urtetik aurrera, zizienean estumazioak eta modu sistematikoki gorputza berreskuratzen, edo memoria historikoa berreskuratzen, agertzen dira ez Arantzadik, Arantzadi eta beste elkarteak, elkarte memorialista eta batez ere herritarrak egontzien hor atzetik, aspalditikan presionatzen memoria historia berreskuratzeo gorputzak eta bar, eta gero erakundeak etorri ziren, eta kronologia honetan, lehenengo gizartea, gero elkarteak eta gero erakundeak, baina 2000 urtetik aurrera modu sistematikoa batez ere Euskal Herrian, estatuan batez ere Euskal Herrian hasi zen berreskuratzen memoria historiko hori. Baina memoria historiko hori batez ere zentratuta gerra eta gerra ostean. Sentidua du, ez? Zeren gerra eta gerra osteko errepresio krudelena izan zen. Hori argi dago. Eta lehentasuna zeukan. Lehentasuna. Non daude gorputzak, non daude fusilatuak, non daude hildakoak. Horregatik hasi zen horrekin. Baina, horrekin gertatzen dena da, ikerketa gehienak, liburu divulgatiboak, dokumentalak eta material guztiak gehienak, zentratu da gerra eta gerra ostean. Eta dirudi ere, nahi gabe, kasu honetan, diktadura badirudi bukatu zela Bigarren Mundu Gerrarekin, 1945, ez? Beste diktadura faxista bezala, Alemanian edo Italian. Ez, zoritxarrez, Espainiako diktadura faxista hori luzeago izan zen. Baina, hor, motibo hor dago, ez? Datu batzuk, gainetikan, gaur eguneko datuak, hori eguneratzen da, hori Gogora Institututik, Arantzaitik, beste elkartetik, zentralizatzen dira datuak, eta gaur egun gutxi gora beragoet dira hildakoen datuak, hildakoenak. Orain zenbat pertsona juntzien exiliora torturatuak kartzelar hori, baina gaur egun hor dituzue 1363 muertos bombardeos, fusilados, hori Komunidade Erkidegoan eta Nafarroan 3500 inguru fusilatuak. Hori da, gerra eta gerra osteko garaiko datuak daudela, normalean aktualizatzen, ez? Gero beste kontu bada, eta ahaztu zait, esatea, hori frankismo horretan, normalean historiografikoki badakigu noiz hasi zen frankismo hori, eta gai honetan justo lotuta dago, eztabaida dago noiz bukatu zen frankismoa. Horrekin, zeingo dugu. Noiz bukatu zen frankismoa, hori ikusiko dugu ere. Noiz bukatu zen ofizialki, soziologikoki, politikoki, hor bagode, zea desberdinak. Eta hau zen, gerra eta gerra osteko garaian diskursoak. Hau da, Emilio Mola, hemen Euskal Herrian zitzen gerra, hay que sembrar el terror, hay que dar la sensación de dominio eliminando sin escrúpulos ni vacilación a todos los que no piensen como nosotros, nada de cobardía, si vacilamos un momento y no procedemos con la máxima energía, no ganamos la partida. Todo aquel que ampare u oculte a un sujeto comunista o del Frente Popular será pasado por las armas. Gerraren diskursoa, frankisten, golpisten diskursoa. Beste bat, Egualdetik, Queipo de Llanos. Nuestros valientes legionarios irregulares han enseñado a los cobardes de los rojos lo que significa ser un hombre. Y de paso también a las mujeres. Después de todo, estas comunistas y anarquistas se lo merecen. No han estado jugando al amor libre, ahora por lo menos sabrán lo que son hombres de verdad y no milicianos maricas. No se van a librar por mucho que forcejeen y pataleen. Halako diskursoa asko daude. Baina, azpimarratu nahi dudana da, gero ikusiko ez zergaitikan,
diskurso garai honetan, gerra eta berrazta, batez ere gerra garaian da, diskurso belizista, fascista, barri gabe, mugari gabe, bai? Hor dago diskursoa, hor daukagu gerra eta berrazteko diskursoa. Hori izte gertatzen da, gerra, barkatu frankismoa ez dela bukatu 1945ean, beste diktadura fascista bezala, luzeago izan zen, baina karo, gero etortzen zen bakea. Hada 1978ko kartel bat, konmemorazio bat, konmemoratzen 25 urte bukatu zenetik gerra. Baina, ja 1945ean, Unidad periodikoan, falangeko periodikoan, ja titulua zen, y en España paz. ¿Veis cómo está el mundo destruido? Aquí paz. Hildakoen bakea. Claro, oposizioan ja ez zegoelako. Oposizio makiak eta, baina ez zegoen. Edo lurperatuta zeuden, edo exilioan, edo kartzeletan. Beraz, orain erregimenaren diskursoa ja aldatu intzen. Ja ez zen, diskurso beligista ez zen behar. Batez ere, hori 50. hamarkadan, 60. hamarkadan, hori ikusiko dugu, orain diskursoa da bakea. Espainia bakea da, ez? Eta hemen eukitzen duguna da errepresioa jarraitzen dula, baina beste errepresio mota. Ja ez da behar errepresio zuzen aplikatzea, ez dagoelako etzaierik, dago errepresio eremu guztietan. Hori da errepresio eremu pribatuetan, sexuen arteko harremanak, etxeetan, eremu publikotan, euskara, kultura, dana, leku guztietan, eta hori horregatik esaten dizuen hasieran opresioa terminoa erabiltzen denik. Zeharkako errepresioa, ezin da batzutan kontabilizatu errepresio hori. Ez da zenbat hilda, ez da zenbat torturatua, da eremu guztietan, eguneroko bizitzan dagoenea errepresioa, ni personalki opresioa terminoa erabiltzen dut. Bai? Bitzen zai logikoa dala, edo aproposagoa dala. Errepresio eremu guzti horretan, zarkako errepresio horretan, atzetik dago ideologia bat. Sostengatzeko erregimen hori. Eta da, Espainiaren kasuak, Espainiaren fasismoaren mota bat. Dala nazional-katolizismo. Alde batetik ultranazionalismo espainola, eta bestaletikan ultranazionalismo katolikoa. Bai? Fasismoa, ezagutzen dugu fasismoa, berez ez da behar bi zutabe horiek. Italian edo Alemania desberdina ziren. Fasismoa da ideologia bat, baina Espainiaren kasuak katolizismoa, erlijioa piso handia zeukan. Beste herrialdetan ez. Baina hor dago, hori da idiosinkrazia hori, ez? Eta zer dago errepresio, opresio horretan? Nazional-katolizismotik kanpo zegoenan, zeudena, estigmatizazio soziala, isiltasuna, beldurra, forma errepresiboa desberdinak. Hori, estado organiko bat sortu zuten, eta hortik ezin zan atera, ez eremu pribatuetan, ez eremu publikoetan. Batez ere, emakumeak izan ziren kaltetuenak, garai honetan, bakearen garai honetan. Bai? Hor, fasismoaren ideia eta ultrakatolizismo horretan, emakumeak bigarren planoa zeuden. Eta, karo, historialariek ez ditugu aurkitzen hainbeste dokumentuak bitu. Emakume bat, errepresionatua, gerra kontseilu bat, edo isuna, edo ez dakizte, ez, beste forma batzuk dokumentatzeko errepresio hori. Izaskun aldizkaria, Tolosako aldizkaria, garai hartan, edo, emakume zer egin behar du bere bizitzan. Ze ideologia daude sartzen egunero, eskoletan, aldizkarien bidez, erlijioaren bidez, beste errepresio motak. Eta hor, garatzen da gizarte bat, nun ez dago askatasunik, ez pentsatzeko, ez sexuen arteko harremanak, eta leku guztietan opresio hori, ez? Jarraitzen dugu, eta iristen geha ja, 60. hamarkadan gutxi gora bera, 50. hamarkadan bukaeran, 60. hamarkadan hasieran, eta batez ere, 60. hamarkadan bukaeran ja, hor daukagu kontu bat dela, belaunaldi berri bat sortu zen, gure gizartean,
belaunaldi berri horrek ez zuen ezagutu gerra eta gerra osteko represio zuzen hori, eta hasi zen aurre egiten frankismoari. Bai? Fabriketan, eskoletan, unibertsitateetan, auzoko elkarteetan, eliza barruan ere bai, sektore batzuetan, aurre egiten frankismoari. Bai? Hasi zien beldurra galtzen. Eta batzutan esaten dudanean hau, batzuk begiratzen diaten plan, tu no tienes ni puta idea del miedo que teníamos. Bueno, nik uste dut, bai, hasi zien beldurra galtzen, aurre egiten diktadurari. Bai? Hori estatu osoan ematen da. Baina batez ere ematen da hemen, Hego Euskal Herrian. Eta horik datuak, ikusten baitugu datuak, hor agertzen dira nun mobilizazio potentena izan zen hemen, eta errepresio gogorrena hemen, bai. Zergaitik? Bueno, nire ustez hor daude batez ere bi kontu oso importantea. Alde batetik aldarrikapen soziala, langileak gaude territorio baten oso industrializatuta zegoen, eta industria eremuetan mobilizazioak normalean lan baldintzak hobeak eskatzen eta bar, hasi zien mobilizazio hori, eta beste aldetik aldarrikapen nazionala, aldarrikapen kulturala, preso den generazioari berreskuratzeko bere nortasuna, hezkuntza, kultura, eta bar. Zer gertatzen da, batu egin zutenean, oposizio indartsuena estatu mailan hemen zegoen. Batu egin zutenean. Eta datuak esaten dute, adibidez, Burgoseko prozesuan eta halako garai finkoak ikusten da argi nola oposizioak, nola etzaiak, amankomunziokaten, Franco eta frankismoa, hor batu egin zuten. Erregimenak esaten zuen bai, Melitón Manzanas, bere ordezkoa, eta José Saiz adibidez, berak esaten du, los dos virus que en estas provincias coinciden, el virus separatista y el virus progresista. Y que como coinciden, arazo badauka. Batez ere hemen. Beraz, hor ikusten da ja 60. hamarkadatik aurrera, nola gauzak aldatzen dira, bai, belaunaldi berri bat dago, eta aurre egiten diktadurari. Karo, justo garai horretan, zegoen indarrean bakearen diskursoa. Bakea, eta agertzen da beste terminoa, oso antzekoa, edo nahiz dutela erakutsi berdina izan dela, errekontziliazioa. Bai? Agertzen da 60. hamarkadatik. Ez bakarrik frankismotik, Partido Comunista de España, ja, 1952 uste, ja, egin zuten kongresu bai, ja, estanez, errekontziliazioa behar dugula. Baina batez ere frankismok erabiltzun, errekontzilioa. Errekontziliazioa zer da? Pues hori, hemen ez da ezer gertatu, danak ea erruduna, beraz, guazen hastea, ja jakinda frankismoa agian bukatuko zela, edo diktadorea ja nahiko badinekoa zan, eta guazen aldatzea diskursoa. Diskurso belizistatik, bakea, rekontziliazioa. Bai? Beraz, hemen dago kontu oso importante bat, errekontziliazioaren diskurso hori ez zuten asmatu transizioan. Asmatu zuten frankistek frankismo garaian. 60. hamarkadan ja hasten dira diskurso horrekin. Beraz, hori ja da lehenengo jarrikortasuna. Ez dakit, transizioan dago diskurso bat, da errekontziliazioa, da zutabe bat, ulertzeko transizioa, baina ez zuten asmatu transizioan, ez zuten asmatu transizioak egin zutenak, alderdi ezberdinak, ez frankismotik dator. Bai? Baina bestaldetikan koinziditzen du antifrankismoaren begimenduarekin. Beraz, alde batetik aurkituko dugu errekontziliazio termino hori indarrean, baina bestaldetikan parean, hemen, batez ere hemen Euskal Herrian, berriro diskurso belizista hori piztuen da. Bai? Separatismoaren kontra, progresismoaren kontra, eta belizista eta beste bat ja zegoela falangista, ja Bigarren Errepublika ja erabiltzen zuten azala, diskurso patologiko bat. Hau da, separatismoa zer da? Una enfermedad.
un virus, los virus, el separatista y el progresista. Eta orduan, gaixotasun bat baldin bada, pues nola bukatzen da gaixotasun batekin? Laguntza bat, ez dago negoziatzeko ezer. Orduan, ja badago beste diskursoa, belicista eta patologiko. Hau da, un cáncer, el cáncer separatista, los virus, eta berreskuratzen da diskurso hori gerra eta gerra ostekoan geratu ziren diskursoa. Baina, aldi berean, daude, errekonziliazio orain kontu horrekin. Zer suposatzen zuen kontrasan horiek? Pues, alde batetik, berriro hasi zen errepresioa, diskursoak, hau dira adibidez, Burgoseko prozesuko epaile militarra zen. Ahora que tanto se habla de reconciliación, las fuerzas del orden público no necesitan reconciliarse con nadie, sector duro. Nuestro Señor Jesucristo, ultracatolicismo hori Estegona, para expulsar a los mercaderes del templo tuvo que emplear la violencia, una violencia serena, santa y justa. Ahora en nuestra patria hay algunos mercaderes que atentan la sagrada unidad de la patria. Beste adibide bat, beste garaiko Estegona represio eramaten zuten alde militarretik, epaiketa militar guztietan, beste bat, a los separatistas habría que recluirles en una isla desértica y volcánica para que allí como perros rabiosos se desgarrasen los miembros arañando la roca en busca de un alimento al que no tienen derecho por su ingratitud con la madre patria. Tipo hauek zeuden Burgoseko prozesuan. Zerenetako militante hori jokatzen, hauek ziren horrean. Hauek erabaki zuten kondenak, gero gertatu zena. Beste batzuk, haue bai, egon zen, Otaegiren juizioan. Beraz, lehenengo jarrikortasun bat, nik esango nuke izango dela diskursoa. Bakea eta rekonziliazioa. Hor, da herentzia bat, frankismotik dator. Ez duten asmatu transizioan. Eta hori esker, frankismotik demokraziara ez dugu ikusten haustura bat. Ez dugu ikusten haustura bat, eta ez da ikusten ere ez jarrikortasun oso bat. Baizik eta hitzartuko prozesu bat, transizio bat. Zerbait paktado. Baina hor dago klabea, nire ustez. Errekonziliazio eta bakea, beraz ez dago haustura, baina ezin da jarraitu berdin, zerbait aldatu behar da. Zerbait, ze punturaino, hor sartzen da herria, hor sartzen da gizartea, hor sartzen da alderdi desberdinak, eta hori buruz hitz egingo dugu. Baldintza hori, eta hori da interesantzen zaidana, baldintza hori ze diskurso mantendu behar da, eta hortik aurrera politikak edo erabakiak aurrera eramatea, atzetik zetorren frankismotik, bai? Oraindik ere mantentzen du, neurri handi batean, ez? Rekonziliazio diskurso hori zalantzan jarri zen, hasi zen jartzen zalantzan. Estatu mailan esan nahiet, orain dela urte batzuk, krisi 2008ko krisi horrekin, baina hor dago, nola esaten dan, el régimen del 78, baina hori nahiko berria da, ez? El régimen del 78, como poniéndolo a malas, hori nahiko berria da. Hemen ez, baina estatu mailan bai. Zalantzan jartzen hori izan zen diktadura, parkatu transizioa hori nahiko berria orokorrean estatu mailan, ez? Eta diskurso hori atzetik, badago, errekonziliazio diskurso atzetik dago, hori denak errua. Izan ginen, guatzen ahaztea, eta berdina dira frankismoaren biktima edo antifrankismoaren biktima, berdin da, Carrero Blanco baldin bada, edo beste, dana, biktima gea, danak. Karo, hor dago trampa bat, zeren errua zertaz. Zeren gerra bukatu zen 1939an. Diskurso belicista edo gerra batean, uler dezakegu danak krimeneak egiten zituzten. Hori beste kontu bat, ez, baina 1939tik aurrera, errua bakarri daude gobernatzen dutena, frankistak, daude giza eskubideak urratzen egunero, bai modu zuzenean, bai zeharkako
errepresio mota aplikatzen. Bai? Baina hor dago, beraz, modu honetan iristen gea transizio garaian, eta hemen ikusten edo ikustiko ditugun parametro guztiekin, beti etortzen dira galdera berdinak. Bai? Modelika izan zen, ez egon beste modurik, benetan behar da rekonziliazio hori norekin, bai? Beti etortzen dira galdera ez. Beraz, bueno, hemen daukazue datu konkretu batzuk. Ja ikusi dugu nola gauza batzuk badatorrela 60. hamarkadatik aurrera, eta orain ikusiko dugu argiago monarkiaren kontuarekin, transizio hori non hasi zen Franco hil zenean, edo hasi zien prestatzen frankistek 60. hamarkadatik aurrera. Bai, diskurso horrekin eta gauza batzuekin. Gero badaude akontezimiento batzuk oso importante, Carrero Blancoren hilketa, Franco hil zenean, bai, ze abia puntu bat, hor dago inflexio puntu bat, barakatu. Gero oso importantea da, ikasten dugunean, aztertzen dugunean transizioa da, 1900 Franco hil zenetik, 1976ko apirila arte gutxi gora bera, lehenengo trimestrean, izugarrizko mobilizazioak, bai, estatu osoan, bai, erreformismo eta kontinuismoren kontra, bai, zeren garai horretan, momentuz garai horretan, gutxienez konstituzioa onartu arte, edo agian amnistiaren legearekin, momentu horrean arte, oposizio gehienak austuraren alde zegoen, bai? Baina ja, mobilizazio esker, apirilan, 1976ko apirilan, izan zen lehenengo aldeiz, erregeak, Juan Carlos I, aldaketa politiko baten alde diskurso bat bota zuten. Demokraziaren alde aipatu zuen, presioagatik. Zeren bere postua, bero frankistak, 60. hamarkadatik, frankistaren ideia zen, erreforma batzuk egin behar ditugu bai ala bai, baina hori egin behar dugu mantentzeko gure boterea eta gure sistema eta gure printzipioak. Baina ja, mobilizazio esker, berriro diot, hasi ziren ja behartuta diskursoa pixka aldatzen. Hori, ikusiko dugu noraino iritsi ziren, baina bueno, hor dago. Gero, ley de amnistia parcial, ley de reforma democrática, hori ley de reforma democrática alde, hori beste inflexio puntu bat izan zen, hori esker legalizatu ziren alderdi gehienak, ez guztiak, hauteskundea, lehenengo hauteskundea, demokratika, zortako txartean, zeren horri zuen alderdi guztiak, alderdi edo mugimendu batzuk erabili zituzten beste sigla batzuk, judeko hauteskundetara, lei amnistia, hori buruz hitz egingo dugu, ofizialki transizioa bukatu zen konstituzioarekin, ofizialki zeren ja nazioarteko maila ja onartuta dago demokrazia liberal bat Estatu Espainola, konstituzio horrekin, bai? Eta, baina, jarrikortasun batzuk ikusten dira, beraz hor, zalantzan jarri dezakegu ea benetan demokrazia bat zegoela, demokrazia liberala edo bat. Eta, normalean gaur egun, historialari gehienak esango nuke, apostua esaten duguna da, transizio hori bukatzen da bigarren hauteskundekin. Zeren lehenago, ikusten duzue, hauteskunde municipala daude, estatutuak, eta ja bigarren hauteskunde horietan daude alderdi guztia legalizatuak. Bueno, gero, entrada en la Unión Europea, en el 86, bueno, hor daude. Normalean historian, data oso finkoak batzutan ez da erreza eta ez da behar. Baina, bueno, hor dago. Karo, monarkia adibidez. Monarkia. 1955ean iritsi zen Barajasera Juan Carlos I ja prestatzeko bere papera zein izango den. Ja frankismoa zegoen, hemen etorri zen ikastea edo jarraitzeko ikastekin, ikasteko zer egin barzun,
baina ja zegoen, ja prestatzen. Eta frankistek gehienek beti esan zuten, Espainia da monarkia bat. Gu gaude hemen, porque venían los rojos, baina monarkia bat da. Momentu baten bueltatuko da gure monarkia. Erlijioa, estatua, monarkia, eta 1978an onartu zuten la ley de sucesión, eta hor ja badakigu, bazekiten, monarkia bat etorriko zala, baina, karo, lehen esan dudana, monarkia bat, reforma batzuekin, eta aurrera, bai? Eta 1979an Gabonetako diskursoan, Frankok esan zuen, respecto a la sucesión de la jefatura de Estado, sobre la que tantas maliciosas especulaciones hicieron quienes dudaron de la continuidad de nuestro movimiento, todo ha quedado atado y bien atado, la frase tan conocida, con mi propuesta y la aprobación por las Cortes de la designación como sucesor a título de rey del príncipe don Juan Carlos de Borbón. Dentro y fuera de España se ha reconocido, tanto con los aplausos como con los silencios, la prudencia de esta decisión trascendental. Pero ya daude, 1979an, ja dago errege bat. Gero, jefatura del Estado itxi zen Franco hil zenean, baina 6 urte lehenago, lotuta zegoen. Atado y bien atado, hortik gatoa. Gero Franco izenean, Juan Carlosek diktaduraren oinarrizko printzipioak, erregeak, Juan Carlosek diktaduraren oinarrizko printzipioak zin egin zuen, eta Franco omen duzun. Hori diskursoa YouTubeen dago, zilintzilikatua. Beraz, hemen argi ikusten da jarrikortasun bat, edo ez, edo bai. Jarrikortasuna ikusten da argi. Kontua da, onartu zuenean, edo aprobatu zenean, Espainiako konstituzioa, frankismoaren oinarrizko printzipioak desagertu ziren. Beraz, hori ez zen frankismoaren plana. Beraz, daukagun jarrikortasun bat, ez daukagu haustura bat, zeren ez da bueltatzen errepublika bat, baina gauzak ez dira jarrikortasun oso bat. Azken finean, onartu zuten, frankisten, erregen barruan, onartu zuten printzipio demokratiko bat, ofizialki nazioarteko mailak onartzen dutela, demokrazia liberalak. Beraz, hor dago koska ere bai. Zeren bai, monarkia jarri zuten, baina ez zuten pentsatu monarkia mota hori. Zuten pentsatzen beste gauzetaz. Zer dago atzetik? Aldaketa gutxi edo asko izan da? Depende, nori galdetzen diogu. Hor dago jendea, berriro diot. Hor dago gizartea bultzatzen. Gizartea transizionetan gutxi lortu zuen, baina zerbait lortu zuen. Orduan, hor zalantzan, baina hor daude beste kontua. Beste kontua, beste jarrikortasuna? Kargu publiko eta pribatuen jarrikortasunak. Poliziak, epaileak, enpresa buruak, ez zen garbiketarik ezan. Ez dago. Errekontziliazioaren diskurso horretan, ala eskatzen zuelako, edo ala ez zutelako batzuk, eta besteek onartu zuten. Rodolfo Martín Villa, barne ministerioko hor zegoen, transizioan, demokrazian, hor daude danak. Manuel Frageri Barne, Billy el Niño, bai poliziak, eta estamentu guztietan, Josela Santa Martínez, 60. hamarkada izan zen Gipuzkoako militar epaile nagusia, gerra kontseilu guztietan. Jarraitu zuen. Franco hilda, transizio bukatua, hor jarraitu zuen. Manuel Ballesteros, polizia famatua, torturatzailea, galeko kontuarekin hor dago sartuta, bai. Francisco Mateo Canovés, el presidente del Tribunal de Orden Público. Gero, en la Audiencia Nacional. Ez zegoen garbiketarik, bai? Orduan, garbiketarik ez izan, eta are gutxiago estamentu errepresiboetan, bai?
Karo, pertsona berdina jarraitzen badute, metoda berdina jarraitzen dira. Hori ere, errepresioa ikasten dugunean, edo aztertzen dugunean, hor agertzen dira. Polizia mobilizazioaren aurren, antifrankismoaren aurren, transizioaren kontra edo hausturaren alde zeuden aurrean, ze aplikatu zuten? Errepresio berdina. Tipoa berdina zeuden, berriro torturak, berriro 60. hamarkadatik aurrera, eta baita transizioa, eta baita eta ja kopurua jaisten, baina baita demokraziaren azken lehenengo urteetan ikusten ditugu errepresio zuzena berriro. Hilketak, torturak, kartzela, exilio, berriro, bueltatzen da. Zer egin zuen diktadura 60. hamarkada? Zekina, represioa contra la enfermedad, egurrak, pues, transizio berdina zeudelako. Transizio horretan, 1976tik 1982 arte, transizio epe horretan, kalkulatzen da 700 hildako daude identifikatuak. Horretatik, gutxi gorabehera 200 estatuaren biktima dira. Eta gehienak Euskal Herrian daude. Hemen zeuden foko nagusia haustura horrekin. Ehunka torturatuak, hor daude, beste jarrikortasun bat, gero bueltatuko gea Euskal Herrira, beste jarrikortasun bat, Eliza Katoliko eta estatuaren arteko harremanak. Gaur egun indarran dago frankismoa sinatutakoa. Gaur egun sinatutakoa indarran dago. Zer suposatzen du horrek? Ekonomia gaiak, adibidez, sostengu ekonomikoa, estatuak, Eliza Katolikoa, sostengu ekonomikoa bermatzen du, zerga sistemaren bitartez, gisa hori markatzen, edo ondasu higiezina ere bai, hor, daude elementu batzuk ekonomikoak, irakaskuntza eta kultura ere bai, estatua behartuta dago erlijio katolikoek irakasgaria eskaintzeko. Badaude elementu batzuk hor, frankismoan sinatu zen, eta guain, indarran dago. Lege batzuk, la famosa ley de secretos oficiales, Karo, hori modu honetan frankismoaren krimenak ezkutatzen dira. Zer suposatzen du hori? Impunitatearen jarrikortasuna. Impunitatea zegoen frankismoan, eta impunitatea aurkitzen dugu bai transizioan eta bai transizio eta gero. Gogoratu, lehenengo diapositiban. Frankismoaren biktima eskubidea dituzte. Suposatzen da. Egia, justizia eta reparazio, baina lege honen bidez ezin dugu jakin egia. Beraz, hor dago beste elemento bat, ulertzeko nola izan zen transizioa eta zer zama daukagu gaindik kontu honekin, ez? Baita amnistiaren legearekin, baina honekin kontuz, alde batetik, amnistiaren kontua herriaren borroka izan zen, herriaren borroka eta barraka potente bi urteko, azken, 76-77, amnistia lortu arte, hildakoa, detenitua, torturatua, manifestazio masiboak eta bar. Beraz, hemen ondoriztatzen da, haustura gutxi dokumentatzen ditugu, baina haustura horiek herriaren borrokari esker izan dira. Amnistiak herria lortu zuen. Ez transizioak egin zutenak, ez jendea. Eta batez ere, hemen, Euskal Herrian. Baina, karo, beste aldetikan, amnistiaren legen bidez, frankistak impunitatea lortu zuten. Hor dago trampa bat, errekonziliazioaren diskursoan gaude berriro. Ez borroka hori lortuko duzue presioagatik, baina, impunitateare bai, frankismo biktimariokin. Karo, demokrazia batera joaten zarenean, logikoa dirudi
diktaduraren kontra borrokatu zutenei amnistia ematea, baina ez diktadura alde borrokatu zutenei. Espainian bai, hori izan paktua, bai, hor dago, amnistia, diktadura alde egin zutenei, edo borrokatu zutenei diktaduraren alde amnistia ematea, impunitatea ematea. Bueno, hor daukagu trampa hori sortu zuten errekontziliazio diskurso horren atzetik, bai? Eta horretarako ezinbestekoa zen, hori diskurso rekonziliador hori, eta hemen, hemen ez da ezer gertatu, el pacto del olvido, esaten da, a la transición, bera, ez dago inor epaitzeko, impunitatea gaur egun jarraitzen du, impunitatea guzti, jarrikortasun hori daukagu erabat, bai esango duke, baina borroka horretan gaude gaur ere bai, edozein memoria historika egiten dugunean, memoria demokratikoaren legea, azken memoria demokratikoaren legea suposatzen da, en parte, alda apurtu pixkat impunitate hori. Egia, justizia eta reparazio, egia daukagu? Gero eta zailagoa da jakitea zer gertatu zen, artxibo militarrak eta bar, gero eta errezagoa da ikertzea eta lortzea, naiz eta sekretos de ley de secretos oficiales eta bar, baina, pixkanaka ari gea jakiten zer gertatu zen, batez ere gerra eta gerra ostekoan. Dago beste lege bat, dela, ley de protección de datos, 50 urte pasa behar dira konsultatzeko dokumentazioa, hori da truko bat. Karo, 50 urte pasa dira, ja ez du epaitu eta ja ez da. Orduan, gerra eta gerra osteko krimenak, frankismoaren krimenak, errezagoa da ikertzea frankismoaren azken urteko krimena baino. Bueno, hor daude, transizioa garaiko zea, hor daude. Beraz, egia bai kako txartean, justizia penala ez dago eta imposiblea da, amnistiaren legearen esker, bai? Saiatu inda, gerai Argentina, jarraitzen da, Euskal Herriko behatokian egiten dugu lana, baina justizia penala ez da lortuko, errekonozimendua eta hori, egiten da, bai, batez ere hemen. Hemen, hau barte bada, esan nahi dut, badirudi batzutan, pentsatzen dugu gutxi egiten dela edo gutxi lortu dela, eta segurazki bai. Baina, konparatzen badegu zer dago estatu mailan, hemen egia eta reparazioen kontuarekin, hemen asko egin da. Asko egin da, konparatzen badugu estatuarekin. Ez badugu konparatzen, igual gutxi da. Baina, oain hemen esumazioaren kontuarekin, proiektuak, diru publikoarekin babestuak, zenbalanak egiten dira, herriz herri, hori ni Andaluziarra naiz, eta Andaluzian hau ez da gertatzen. Ez da gertatzen. Imposibla da, ez da, ezin da. Bai? Zer gehiago? Ez dakitzen baden da. Bale. Bale, beste bat. Lehen esan dugu frankismoaren oinarriak ziren ultranazionalismo espainola, zutabe bat, eta bestea erlijioa, nazional-katolizismo hori. Orain ikusi egun nola eliza privilegio batzu mantentzen dute, ultrakatolizismotik datorren hori, zerbait geratu inda, eta nazionalismoaren kontuan berdin, aberriaren batasuna uki ezin da, ezin da ikutu. Hori, hor dago, la unidad de la patria no se toca. España una grande libre zan frankismoaren diskursoa hor dago. Transizio garaian hori jarraitu duzu. Haustura eta transizio horretan zer egin zuten? Autonomien bidez, autonomia garatu ziren blokeatzeko aldarrikapen independentistak. Beraz, daukago jarraitatasun bat, hau da, aberrian unitatea, baina beste aldetik daukagu biderdiko zerbait dela autonomiak. Horrekin nahikoa den. Ez dago haustura, eta ez dago jarrikortasuna badago, baina guazten bilatzea paktu horretan zerbait erdia.
Baina horrekin zer lortu zuten blokeatzea haustura zentzu horretan. Ez dago eskubiderik zure estatu propio bat sortzeko. Bai? Klaro, zer gertatzen da? Gizartearen zati garrantzitsu batek benetako haustura eskatzen dutenean? Independentzia, bestelako eredu politiko edo ekonomikoa, benetako amnistia, hori indarrean jarraitu zuenean, nahiz eta konstituzio onartu, estatu maila esan nahi dut, zer gertatzen da? Hausturaren aldeko borroka jarraitu zuenean, errepresioa ere jarraitu zen. Nun, batez ere, hemen. Haustura horren alde mugimendu gehiena non zuen? Hemen. Eta bere oinarria zer zen? Independentzia eta sozialismoa. Beste modelo politiko-ekonomiko eta estatu propio bat. Bai? Eta hor, zenbat zien, hau da, ze parte izan zen? Ez nahi sartuko hor. Baina parte importante bat, zeren kapazitatea zeukaten, jarraitzeko borroka horretan, modu desberdinetan, eta hor zegoen estatua horrekin, diskurso horrekin, lehen esan dut, diskurso patologiko hori, ez den bakarri gerran, transizioan, 60. hamarkadan, frankismo azken urtean, berreskuratu zuten, transizioa mantendu zuten, eta horren arte. Edo ez duzu ikusten batzuetan hor, la sociedad vasca está enferma, eta lako diskursoak, eta liburuak, eta abesteko artikuluak. La sociedad vasca está enferma. Ezin dugu beste modurik esan. Ezin dugu hauekin ezin da konpondu ezer. Está enferma, y como es una enfermedad, pues, bai? Beraz, diskurso belicista berdeskuratu izen, adibidez, gure fraga, el enemigo político es el peor de todos. El enemigo político es el peor, precisamente porque no persigue robar una cartera o romper una ley, sino porque persigue romperlo todo. Por eso es más peligroso y el que debe ser tratado con el mayor rigor. Martín Villa, 60. hamarkadan eta gero transizioan, eta orain dela gutxi, egin zuten mintegi bat Valladolizen, orain dela 10 urte, eta beraz ego gonbidatuak, eta berak liburu horretan esaten zuen, konferentzia bat eman zuen, eta gero artikulu bat publikatu zen, eta berak esan zuen, el problema más difícil para el final del franquismo y la transición a la democracia fue los separatistas y el separatismo vasco. Hor zegoen bera, lehenengo lerroan, bai frankismo bukaeran, bai transizioan, eta gero. Beraz, diskurso berreskuratzen da, karo, hemen Euskal Herrian, transizio horretan, haue dira datu batzuk, eta ezkagunak, bai? Hausturaren alde, errepresioa, eta hau da, Euskal Gatazkaren ondorioa, ondorio krudelena, esan nuke, ondorio asko daude, politiko, soziologiko, eta baina hor daude, ez? Karo, borroka hori gabe, beste planteamendu bat, ez bakarrik hemen Euskal Herrian, estatu osoan, batez ere hemen, agian borroka hori gabe, impulso hori gabe, gehiago izango zien jarrikortasunak, bai, edo ez, badaude beste batzuk, esatu dut, herriaren esker lortu genuen zerbait. Baina dago beste historiografian badago beste diskurso batzuk. Esaten dute, biolentziari esker edo biolentziak ezberdinen arteko akordioa erraztuzun. Hau da, ostra, violentzia Euskal Gatazkaren kontuarekin, violentzia horren kontra, errezagoa da gure artean paktatzea eta lortzea bide erdi bat, autonomiak eta bareta. Bueno, hor dago beste eztabaida historiografikoa. Ea borroka hori esker lortu ziren gauzak edo alderatzen. Eztabaida hori bada. Hori da gutxi gora bera dana. Ez daki zema denbora egon naiz, 40 minutu gora bai. Urrengorako utziko dugu gaurko helburua zen mahai gainean jartzea frankismo haratago zer dagoen, gutxi gora bera, irudi orokor bat, bai? Utziko dugu beste hausnarketa batzuk beste kontuarekin edo galdetu nahi. Sin más. Eskerrik asko.
Beraz, hori, si queréis abrimos la ronda de preguntas, galderak baldin badituzue bota orain lasai. Ezer? Bera, galdera bat. Igual mikrofonokin? Euskal Herriaren antzeko egoerak eman direnean non asmatu dute hobeto, gauzak hobeto egiten. Adibidez, badakit kasu bat ezberdina dela, baina Alemania. Desnazifikazio prozesua eraman zuten behar zen lekuraino, egia da, Nurembergo epaiketak egon zirela, eta batzu zigortu zituztela, eta garbitu ere bai. Baina gero ondorengo hemen niretzat arazoa bada, delikadua da, gizarteak ez dira bakarrik indar represiboak eta indar ekonomiko Iberezu eta Pausteko indar potente horiek eta horiek bakarrik frankizak izan, edo Elizako hierarkia. Gizartearen zati handi bat, bai. Alemanian nazi asko izan zen bezala. Edo Frantzian bitxiko gobernuaren jarretzen. Egoera Alemanian gerrak galdu zuten. Hazi gerrak galdu zuten. Bereztuko nuke Espainia eta Euskal Herrian gertatzen dana. Ez, nik uste desberdina da, gertatu zen soziologikoki. Ez, frankismo bukatu zenean edo transizio horretan ikusi dugu nola hausturanen alde mugimendu oso potente zegoela, Espainia disolbitu zen, hemen jarraitu zen indarrekin. Desnazifikazioen horretan, batzutan pentsatzen dugu hori izan zela kita baten. 70. hamarkada arte Alemania ez da ezer hitz egiten nazismoari buruz. Ezer. 70. hamarkada edo 80. hamarkada ez nahi gogoratzen Amerikako Estatu Batuan atera zen teleserie bat eta hori Alemania izan zen bomba bat. Nun jartzen zen zalantzan nazismoa nola izan zen, ez bakarri nazi batzuk, Nuremberg epaitueto bat, baizik eta gizarteatzen zegoen. Nazismo soziologikoa noraino iristen zen eta bar. Baina hor egon ziren hamarkada batzuk nun hemen ez da ezer gertatu. Bazegoen espaktatua paperean, baina ahaztuta gauza danak. Orduan, batzuta esaten dugu, hemen nola izan dian gauza, hamarkada pasa berri da oroimen historiko berreskuratzeko izena bizena jartzea bai biktimari, bai biktimariei, baina eske Alemaniak kontuz. Bai? Gero dago frankismo soziologiko bat. Bai, ez da bakarri errepresioa aldatu da, nola da errepresioa, nola zen. Printzipio basikoa, bai konstituzioko printzipioa demokratikoa dira, ez da berdina frankismoaren garaiko zegoena, emakumearen eskubideak eta bar, baina frankismo soziologikoa dago Estatu Espainol mantentzen da, nola egiten da hori bukatzeko horrekin. Ni idea. Baina hori da, nik esango duke, desberdintasun handia daude hemen edo estatuan, Espainia. Ni andaluza ezanaz, esatu dizut hori horrela da. Baina, bueno, por lo menos nire herrian. Nola egin dezakit? Memoria berreskuratzen denean, suposatzen da egiten dela horretarako. Jende ikusteko zer izan zen hori, kontzientzia hartzeko. Dago beste printzipio bat da, errepikatzeko ez da egin. Baina, bueno, ez dakit. Garai honetan gainean, dagoela ora ultraeskuinak hor, ez dakit. Bueno, zekiat, franquismo judiziala buruz ikusten dekeen o demokratas de toda la vida zituan, objetibo jauzko Audiencia Nacional, eta hoi, hartzere poder faktiko esaten horitako, ze aldaketa nahi duen, o ze nola ikusten dira. A ber, nik uste dute momentu batean ikusi zutena zerbait aldatu bartzala, ez bakarri reforma batzuk. Osea, derrigorrez izan zen aldatzea sistema demokratiko ofizialki, sistema demokratiko batera jutea. Paktua zer izan zen? Bale, baina gu mantenduko dugu gure boterea. Bai enpresa munduan, bai politikan, bai dana. Horregatik, oain demokrata gea, demokrata gea, berdin zaigu. Kontua da mantentzea boterea, eremu guztietan. Eta hor, gizarte orokorrean eta alderdien bitartez onartu zuten eta hor gaude.
ez? Uste hor izan zela, berdin zaigu orain demokrata ez, berdin zaigu ja frankismoaren printzipioak, total, botera mantenduko dugu, besta. Da, zeuden gauzak ezin ziala ikutu, eta batzuk ikusi ditugu. Aberriaren zabatasuna, erlijioaren kontua, badaude gauzakik batzuk, baina beste gainerakoak berdin da. 1939an gerra galdu genuen. Eta Agirre lehendakariaren Eusko Jaurlaritzak oraindik bultzatu zuen armakin eta bidali zituen gudarien batailoia nazien kontra Bordelera lan egin zuten 1945 arte. Hemen hegoaldean sortutako erresistentzia armakin nazismoaren kontra 45 arte. Eta baino gero sartzen dira makiak. Eta makiak ere bai armakin borrokatzen dute frankismoaren kontra noiz arte eta nortzuek bultzatzen zituzten, porque lehen aipatu duzu Espainiako alderdi komunistak rekonziliazio hitzak ari zala esanez, nola da hori? Maki horiek hegoaldean aritu ziren, nortzuek bultzatzen zituzten, armak nondik eta noiz arte hori. Makien atzetik daude komunistak, Espainiako komunistak. Gero, 50. hamarkaden erdian, ikusi zutenean, ez dela posible iraultza bultzatzea estatu barrun, baina hasi zien nola aldatu diskursoa, nola aldatu taktika edo nola aldatu, baina horatzen alderdi komunistak. Azken makiak edo azken ekintza izan zen Orbaiz eta inguruan, hor Nafarroan. Eta kuriosoa da zeren, karo, hauek errelatoren kontuarekin, zuk esan duzu, Agirrek, Eusko Jaurlaritzak, alderdi guztiak, armak hartu zuten frankismoaren kontra, golpisten kontra, diktaduren kontra. Gero jarraitu zuten makisak, eta gero 60. hamarkadan antifrankismoa piztu zen. Armarekin ere bai, ez danak, baina armarekin ere bai. Baina diskursoak desberdina dira. Orain dela 2 urte, Kuenkan uste izan zen, Makisen museo bat inauguratu zuten, eta han egon zen sekretario de Estado, lako zerbait. Makisen papera onartzen eta errebindikatzen, aldarrikatzen, baina makiak armak hartu zituzten, makiek. Guardia Zibilak hartu eta pin-pon-pun. Gero 60. hamarkadan iristen danean, eta Euskal Erresistentzia hori armak hartu zutenean, ja diskursoa desberdina da. Badakigu zer gertatu zen gero, ez zen bukatu frankismoarekin, eta orain irakurketa asko daude, violentzia gero eta handiago izan zen, baina, kuriosoa da, diktadura berdina izanez, etzaia berdina izanez, diskursoa nola aldatu ziren. Hori da errelatoren gerra honetan horrekin gaude. Izan ere, legea, lege antiterrorista, gaur egun lege antiterrorista, azten da 60. 1960-tik. 1960-tik aurrera, hilketa dira terroristaren ekintzak. Hortik bera, ez da terrorismoa, violentzia da. Makisena, frankismoaren kontrako zerbait da. Violentziaren kontra gaude, baina ez da terrorismoa. 60-tik aurrera, bai terrorismoa dela. Eta legea esaten du todo lo que atente contra la paz pública. ¿Qué paz pública había en una dictadura? Y contra los principios fundamentales de la Constitución. Constitución hasta el 78 no había. Baina, hor daude kontuak. Makisak, estatuak onartu du, frankismoaren kontra borroka legitimoa zala, baina 60. hamarkadatik aurrera hemen gertatzen da ez da legitimorik. Hori da gutxi gora bera laburbildu zen. Zaneko nizu galdetu, trantsizio gai horretan, esan duzu espezializazioa da, figura hobetan Euskal Herrian edo, zein zen gizartean zegoen impultsoa, edo esperantza o grina edo, gizarte edo berri bat eraikitzeko, edo ze aukera zeuden hor, edo ze azkar asmatu zuten alderdi konkretu batzuk pultxo guzti hori bideratzen eta apaltzen
realmente beste egin eraldatzaile batzutarako, hori zer egoera hau? Ba, hori ematen du beste hitzaldi emateko, osea, eske dira urte gutxi, baina gauza asko gertatu ziren. Eta alderdi edo mugimendun barruan, mugimendu asko daude. Eztabaida asko daude, alderdi eta mugimendu guztietan. Zeren aukera hori da galdera jartzeko. Ez egon beste aukerarik? Pues, agian momentu baten batzuk pentsatu duten ez zegoela beste biderik. Edo nartzen zen transizio modu hori, edo etorriko dira berriro militarrak, agian pentsatu zuten benetan hori posiblea ez da. Beste batzuek esan zuten, ez aurrera joango gara, haustura nahi dugu. Eta hor dago oinarrizko hemen Euskal Herrian badaude lehenek jarri aldarrikapen soziala eta laude mugimendu sozialistak oso potenteak, baina mugimendu nazionalistak eba, independentzia. Eta hor amalgama, hor barruan daude mugimendu desberdinak eta urte horietan gertatzen dira, hor dira mugitzen. Konstituzioa onartu arte, batzuk, guazen jarraitzen borrokatzen, baina beste modutan, zeren zerbait badaukagu. Beste batzuk, hau ez da ezertako balio. Hausturaren alde jarraituko dugu borrokatzen. Beste batzuk ikusi zuten aukerak, garatzeko gure herria, naiz eta ez lortu independentzia. Zeren bere ideologia zan sozialdemokrata edo konservadorea, baina estatu liberal baten barrun, erosoa zen. Orduan, hor daude mugimendu desberdinak. Borroka barruan zeudenak, eta hori ni historialari bezala elkarrizketa asko egin ditut, hor nekatzen dare bai. Orduan, hor egotea, represioa jasotzea eta halako gauzak, zure diskursoa edo zure jarrera aldatzen dare bai. Orduan, ikusten dira momentu desberdinak. Zeren badaude jendea etortzen dara 60. hamarkadatik borroka horretan. Orduan, hor nik uste kasuistika oso desberdina daude. Bai personalki, bai taldeetan. Eskerrik asko. Gracias.